ongietorria emotea, noi, posten gara, hemen zuekin partekatzeko aukera izatez, Itxarok eta Ibonek gaur eskeniko duten saioa, ez? Martxoko zikloan, ari gara girotzen, ekainaren bostean egingo dugun irakurketa. Aurten, Bizenta Mogel omenduko dugu, Arriagan, urtero bezala, irakurketa jarraia eginez. Altzo Josune Muñoz eta Jolanda Arrintarekin egin eta gaur Itxarok da eta Ibon Erregek eskeniko digute saioa. Horein dela 3 urte, Lingua Baskonu primitea egin genuenean, Itxarok eta Ibon egin zuten saio bat, eta hortik bizka bat atera zan. Agian hemendik beste bat ateako da. Bate daki. Beste barik, ongietorria emon, eta disfruta ezagun. Hori da, gaurko gure ikusgarri tipi honen titulua. Bizenta Mogel aipatzen dugunean, euskaldunak badaki handere haundi batez ari garen. Euskaraz publikatu zuen aurreneko emaztea izan zen. Bere izena, liburu baten azalean jarri zuen lehena. Barkamenak eskatu zaintzinetik bere ausardiaren gatik. Baina sinatu zuen. Eta biztan dena esker honez gagozkio gaur egungo euskal emakume idazleo bidea ireki zigulako. Historia badakizue ez da sekula ibai lasai bat. Ez orain, ez eta Bizenta Mogel bizitu zen garai hartan ere. Hainbat, irautza zartatu ziren orduan, Europan eta Euskal Herrian ere bat. Doa bere honetan eta urte atzera egin behar dugu, burgesia, industrial, elitista baten hazkundea ikusteko, nekazari eta proletario xeren eta fabrika zen elizaburu aberatzen arteko leizea are gehiago zabaltzen jarraitzeko. Filosofoek aldaketa horiek ideologikoki justifikatzen zituzten. Aldaketa handiak beraz, Bizkaian eta Bilbon, Bizenta Mogel ingurudio horretan sortu, bizi eta hilzen. Eganen dugu Bizenta Mogel bere epokaren araba zela. Mediku familia batekoa, ikasia, eskolatua eta emazten zereginetan idaztearena ere sartzen zuen. Giro burges libre batean hasi zen, hizkuntza hainitzez jakitun, literatura idatziaren munduan egotua, herri kulturarenganako interesa sekulan galdu gabe. Durangoko udaliburutegiko plakak Bizenta Mogelen irudia dakar eta gutarik urbilago Maitane Azurmendik idazlearen marrazki film bat eskaini digu. Durangoko udaliburutegiko marrazkia Mikel Celestinoren ara, hori ere egan behar dugu ahantzigabe. Ez dugu beste potretik, irudimena martxan jartzen dugu garai haietako euskal idazleen aurpegiak eta marrazteko orduan. Hagatik, Euskal Herriko leku frankok bere izena dakarte. Hala nola, besteak beste, Donostiako Intxaurrondo auzoko edo Gasteizko kale batek, eta nola ez, Markina Semengo parke handiena eta ezagunena. Aurkezpen honen egiteko tekstuetarat jo du, bai eta historian zehar egin diren zenbait biografia. Azken urte hauetan, egia erran, euskal literaturaren ikerketa feministak argi berri batez argitzen ditu justuki Bizenta Mogelen biografiak antxak eta lanak. Zuzen da, uste dut, euskaltegiak, Bilbo Zaharra euskaltegiak aurten inguin honak
obraz, hitza eta hitzez hitz harrika dezan aurkezpen hori egiteko Bizenta Mogelen lana sozializatzeko, plazaratzeko eta ezaguterat emateko. Ez baitute Bizentaren alegiek gaurkotasun izpirik galdu. Don Victor Munibe eta Arangurengoari. Nere zarduntxoa. Hartu ditudan ezkero gogoak, argitara emateko ipuin honen liburutxo bat. Erabaki behar noan, nori bere eskaintza egin. Buruari nike gogok eta gogaik agirik eman gabe, nori asmatzen, zu izan behar zinean, nik hartu behar nuena. Ipuiok, atera nahi ditut gaztetxo eta nekazarientzat. Edo Bizkaian, esan oidan bezala, nekezarientzat. Zure urte laburak gaztetxoen artean ipintzen zaituzte. Nahi banua gertu zure handikitasuna jatorriz, eta zure asaba jaunen argitasuna goi-goi ipini. Erraz izango nuke, aitatzeaz bakarrik, Munibeak, Iriakezak, Ugarteak, Arantzibiak, Sarsiolak, Arizagak, Arangurenak, Alabak, eta onerako beste izen eder ezagutuak non nahi. Zure asaben artean aurkituko nituke Loiolakoak ere, eta alkartzen eta otontzen zerala lurreko lau alde eta zeruan ere ezagutua dan San Ignaziorekin. Hau gara da, baina hitz alperak dira onelakoak zuretzat. Nekazari baten semetxo bati egingo diozuzuk agur hain gozoa, nola errege batenari. Eta hor bat da zuretzat abarkadun mutiltxoa, nola zapata bitxituz estaria. Orain bada, zuzera guziz ipuizalea. Ahoa zabalik entzuten egoten zera aspertu gabe. Aita jaunak kontatzen dizkitzunean. Lehiatzen zera zeu ere buruz ikasten, eta besteai gero kontatzen. Berriz euskara egiten duzu, dala Giputzen, dala Bizkaitaren gisan. Guzira zaude eginean. Beraz, alde guzietarik zor nizun zuri liburu honen eskaintza, edo presente labura. Aurkituko dezu kanta gaitzat kantu ehizariaren ipuin zortzikoan berariz ipinia. Badezu nork zortziko berri bat soinuan atera, eta irutzen bazera zere arreba gaztetxo aitatu ditudanekin, zein ederki irtengo duen katuaren zortziko. Aita jaunak biolinarekin laguntzen dizut. Hartzazu bada nire borondate honaren agermena. Eta gelditzen da, zure aginturat, zure eskutxoari, muin egin naiz. Bizenta, Antonia, Mogel eta Elgezabal. Entzun dugun pelikua, ipuin honak liburuko dedikazada edo eskaintza. Victor Munibe eta Aranguren imintzu zaio idazlea. Deferentziaz, baina nausatiaz ere. Munibetarrak azkoitiko zardunen taldekoak ziren. 1774ean sortu zen Euskal Herriaren adiskideen errege elkartekoak. Bizenta Mogelek izendatzen ditu denak banan-banan. Debako Sarsiolatarrak,
Ugarte, Arantzubia, Arizaga edo Xabier Maria Munibe eta Idiakez, bera, Peña Floridako kontea zelarik. Berezik eta itzalpe ilustratu horretan egin zuten bere osabak eta bere aitak. Jakintsuak ziren, literatura arloan, zientzia arloan, tungstenoa hor isolatu zen. Eta tradizio herrikoiak lantzen zituzten. Hirurak bat, lema zeukaten, 3 esku juntatuak, ageri ziren iruditegiarekin. Eskaintzak ongi erakusten digu, ze girotan hasi zen Bizenta Mogel. 1792an munduratu zen, uztailaren 7an, aita eta aitona biak mediku ziren Azkoitiko familia batean. Garai haietan, enziklopedistak mundua liburutarat plegatzen ari ziren. Espainian ilustratuek bide berdina hartzen zutela. Ameriketatik ontasunak eta urreak burrustan bazeto zen Europa Zaharrari halako distira kultural bat emateko. 1789an biztu zen Frantziako iraultza. Europa horren aurpegia, neurri batean aldatzen lagunduko zuen. Burgesiak botere hartu zuen, industria sustatuz, baseriguneak ustuz eta koloniak bilatuz, beraien ekoizpenen txatzeko eta materia primak handik ekartzeko. Mogeldaren txendia burgesiaren legoetan sailkatuko genuke. Medikuak ez ziren nor nahi gero. Mende bat lehenago jakintza herrikoia sorgin zuteetan suntsitua izan ondoren. Harreman sozial onak zituzten, katoliko zorrotzak ziren, baina aldi berean progresistak. Sortu eta urte batera, umezuz gelditu zen Bizenta Mogel. Bere anaiarekin markinara joan ziren. Jose Antonio Osaba apezaren gana, bertan bizitzera. Han, eskolatu zituen Osabak, eta han ikasi zituen Bizentak. Hainbat hizkuntza, grekoa, latina, gaztelera, frantsesa, gipuzkera, bizkaiera eta euskara, ere bai. Hiru dira euskal literatura argitu, edo euskal literaturari argia eman zioten Mogeldara. Joan Antonio, hasteko, Peru abarkaren idazlea, Juan Jose eta Bizenta Antonio, anaiarri bat. Bizenta Antonia, euskaraz idatzi zuen lehen emaztea izan zela ogoitarazten du historia literarioak. Garai berean, Europa mailan, izar zirela Jane Austen, Emily Bronte edo Marie Shelley bezalako figurak. Ez dena bat ere gutxi. Aita genuen mediku, Azkoitiri erdian, anaia kontatzen ditu gure mina gauerdian. Aita hil zen edara, abiatu ginen ikara, Azkoititik Markinara. Osabak intuen hartu, bere honezi handian, umeok ginen elkartu, ala nola familian. Aita hil zen edara, abiatu ginen ikara, Azkoititik Markinara. Osaba hain zen xumea eta beroa harreta. Aita hil zen edara, abiatu ginen ikara, Azkoititik Markinara.
Markinan idazten hasi eta oraino aboro. Aita hil zen eta abiatu ginen ikara, aita hil zen eta abiatu ginen ikara, aita hil zen eta abiatu ginen ikara, azkoititik Markinara. Parantesi txiki bat eginen dugu. Kantua baino lehen, aipatu dut Berua Marka, fokus bat eginen dugu hori. Joan Antonio Mogelek, Berua Marka, euskarazko lehen novela izkiriatu zuen, 1802. Baina ez zuen liburu moduan publikatuan ikusterik izan. 1804 zendu baitzen. Handik zenbait urte beranduago plazaratu zen, gaztelerazko azpititulu luze batekin. Basarteko Unibertsitateko Euskara Katedraduna, Berua Marka dotorea, edo Maisu Joan izeneko bizargile kaletar baten, eta Euskal nekazari bakarti baten arteko elkarrizketak. Joan Antonio Mogel apesa zen, eta Euskal prosodia tekstu erlijiosoez, devoziozkoez edo katekismoez harago garatzen ahal zela frogatu zuen. Gaztelera itzuli zen, 1889an, ez diogu frantsesezko bertsiorik ezagutzen, baina Jean-Pierre Duvoisin, garai hartako aduanako kapitain batek, aski ezaguna denak iparraldean, elkarrizketaren baliabidea, erabili zuen eta imitatu zuen laborantzazko liburua edo bi aita semeren solasak laborantzaren gainean bere obraren egiteko. Berua Markak nekazari umore eta abilarekin baserrietako bizitzaren apologia egiten du, Maisu Joani egiten dio, Euskaldungoaren bizi berritzeko modu bakarra laborari munduan sustraizea dela garbi utziz. Bizkaieraz idatzia da, solasaldia zazpi ataletan luzatzen da, hiriaren eta baserri eremuaren defentsa egiten duela solaskide bakoitza. Badirudi, Maisu Joanek deus ez dakiela, kandido bat dela, Berua Marka zurrak aldiz dena dakiela erakusten duen bitartea. Gaurko egunean ere, nekazaritza munduari zentzu ona eta pragmatismoa egozten zaio Berua Markaren hasierako zitan. Axularen erran ateratzen da, ez dut liburutxo hau letratu handientzat egiten, eta ez soilik ere deus ez dakiten entzat. Modu batean, Bizenta Mogelek ere zita hori bere egingo zuen, bere ipuin honak jende arruntentzat izkiriatuak zirela errepikatzen zuen. Bioa, oraino, zati honekin bukatzeko, lehenik gogoratu nahiko nuke 1792an, Jean-Jacques Rousseau, Suitzar filosofo ibiltariaren Emile edo de l'Education, Emile edo hezkuntzaz obra, behar bada Mogelen Berua Markaren influenzia iturrietan aurkitzen ahal litekela hori batzuen diote. Emile, Peru bezain basatia den heinean. Bestetik, elite, hiritar, burges, hasi zen bitartean, leize bat, irekitzen ari zen hirien eta azkena iragartzen zitzaien baserriguneen artean. Bakarrek, nekezari munduko bizimoduak, sinesteak, jakintzak eta gauzak batzen zituzten herri museoak antolatzeko. Hemen ditugun Euskal Museoak hola sortu dira. Eta beste batzuk denbora berean, ideologia tradizionalistak eraikitzen ari ziren, gure egunetan ere, kontserbadoreen legoetan aurkitzen direnak. Berua Markaren hitzalean. Zeruan ari zela iluna izarka, konstelazio pare bat ere adarka, burua altxaetan zegoen arka, bere eginez joan zen
ikusi zuen antzearka. Satsaren azpian ikaraz dardarka, erran zion jaunona, iezadazu barka, ene ignorantzia gaitezen besarka, txomin txikia ere zebilen marmarka, eskutrebe batekin ibaian lizarka, eta bere begia pozetan pindarka, solas luze batean zitezenen barka, hori baitzen garaiko ohituren marka, ez ziren inoiz galtzen bidean indarka. Mundu tradizionala desagertzen zioan arau, ikerlariak eta erudituak bazebiltzan, aintzineko kultur ekinbideak kontserbatzeko eta errandutan bezala museifikatzeko objektu bila. Horrela zaindu ziren belagileen eta sendagileen jakintzak. Mundua izendatu zen eta eliteek aurre ikusi karratu arrazionaletara plegatuz. Ohartu ziren orduan, herritarrek kontatzen zituzten lehendak, grekoen edo erromataren literaturak zekartzanaren parekoak zirela. Ez zuten deus galdu nahi, bazen halako errabia bat, hizkuntza alorrean ere, Lucien Bonaparte printzearen garaian, adibidez, euskalkien karta moldatu zelarik. Karlistalek, alaber, bazterak laguntzen zituzten jendeak bitaldetan zatituz eta banatuz, liberalak eta urbanoak batetik, kontserbadoreak eta baserritarrak bestetik. Bizenta Mogelek, osabarekin, grekoa eta latina ikasiak zituen. Neska izanagatik, denbora haietako edozein muti ikasteren modua. Ipuinonak bildumako bere irakurleari, egin zion abisu monumentalean, geroxago, irakurriko duzari bat, bere ereduak aipatzen ditu. Esopo, Fedro eta Virgilio nagusik. Europa galegia idazle gehienak inspiratu ditu hirukote horrek. Jean de La Fontaine, handia barne. 19. mendeko bihurgunean, Bizenta Mogelek ireki alegien bidea erabiliko zuten iparaldeko idazle zonbaitek. Hala nola Jules Moulier otxobi batek, edo pixka bat lehentxeago Leontzio Goietxek zuri baitzituen La Fontainen fabulak eta Grazien adema zaldumik, senpertaran ere, 18 bat alegia berri sortu eta publikatu zituen. Beraz, alegien eredu literario hori bazebilen 19. mende, 20. mende, biogune hortan. Ipuinonak liburuan 50 alegia aurkitzen dira. Bizenta Mogelek izenpetzen ditu gehienak, salbu, bere osabarenak diren 8. Bizenta Mogelen alegiak hitz lauzez edo prosaz idatziak dira eta bere osabarenak bertxotan eskainiak dira. Ipuinonak liburuan hiztegi bat ere aurkitzen da, tradizio klasikotik hartzen ditu, Mogelek bere irudiak, eta dioenez, sutondoan atso zaharrek kontatzen zituzten historio harrigarriak ere bai aintzakotzat hartzen ditu. Edo zen kasutan, alegietan abereak dira mintzo, abereak dira ekintzaileak, eta abereen arteko elkarrizketaren buruan, abereak berak du kontakizunaren azken lehoan morala eskaintzen, gertakariaren edo ez ustearen morala ateratzen. Moralak balio du, jendartean, ahalik hobekien bere burua gobernatzeko, kristauki, biztandena, eta euskaldun on baten gisara.
ikasi zuen anaiarekin latina, Fedroren eta Virgilioren hitzen melodia fina. Beretzat zela pentsatzen zuen, arras beretzat egina, eta astiro bilakatu zen. Ipuin honen erregina, ipuin honen erregina, ipuin honen erregina. Mesdelari gloriatzen zen, atxo ipuinak entzuten, Subazterretan Andre Zaharrek zer nahi kontatzen zuten, zororik angeratzen zen, bere oia bai duten, eta galdatzen zien atxoei, pozik nola zehar duten, pozik nola zehar duten, pozik nola zehar duten, pozik nola zehar duten. Mundu berezi batera, abere oro mintzatzen ziren, denbora hain zurrera. Itzabeilari bidai ederra, egin ez ziren atera. Azeri eta musker berden, batasunaren atzera, batasunaren artera, batasunaren artera. Izenek eta izan guztiek dute beren jatorria, virtute handiz eta denboraz aspalditik etorria, zapoa eta uarasia, berdea eta zorria, denak hor dira kantatutzeko gure batasun gorria. Ipuin honak, laneko sarrera, euskal literaturako Etxepare, Oienak, Izarraga edo Asuraren moduan monumentala da, edo bederen Nikolak izendatzen du. Irakurleari abisu egiten dio. Bere burua justifikatzen du, tradiziorik gabe ekiteak, erabaki finko batzu, hartzera, behartzen, zuenako. Badakit, entzunaz beste gabe, neskaz gazte baten izena dagoala itxatxirik liburutio honen aurkean. Jardongo tutela sinuka, ez gutxik, diotela beren artean, inoren lumaz jantzi nahi duela bera txikiak. Hau da, beste beharrak hartu nahi ditudala, beretzat. Ez dago kiora neskatxa bati burutik hautsitzea liburu ginen. Asko duela, gorua, naiz jostogatza zuzen erabiltzea. Nola nik, sinesteraz zoko diet, askori, euskeratu ditudan erdaldun jakitunak argitaratu dituzten ipuiak. Nolako agotasuna berriz latinezko hizkuntzarekin liburu honen asmoa agertzea.
Horretarako behar litzateke jakitea euskera, gaztelania eta latinezko hiru hizkuntzak. Zen gauza sineskaitza, neskatxa batengan. Naiz sinistu, naiz ez. Esan behar dut, gaztetxoa nintzela, irakurri eta azaldu oinituela, Pedroren latinezko ipuina. Hartu oinuela atsegin guziz, handia, entzunaz, txaku, otso, aizeri, oilar, abere, lagoineko eta hegaztien hizketa alkarren artekoa. 8 urte nituenean, ikusirik nire neba edo anaia ikasten ari zala gure osabarekin latinezko hizkerea, jarri zitzaidan buruan, ikasi behar noalanik ere. Hala, buruari neke gogorik eman gabe, loari bere orduak eman da, eta zigor zaugarriaren beldurik ez nuela. Jolas ez bezala. Irten nuen, nire asmoarekin, Virgilioren hitz neurtu eta banduetan gozatzen nintzela. Edo zeinek daki, Esoporen ipui latinez eta hitz lotu gabeetan daudenak errazagoak dirala aditzen. Pedro eta Virgilioren hitz lotuak baino. Entzunaz beste neskatxa gaztetxo baten abizena dagoala liburu honen aurkean. Gauza zinez gaitza neskatxa batengan, sinuka jardungo dute haietatik anez gutxik, erranez beren artean, inoren lumaz nahi du, neska honek kantu hainbela txikia. Erranen dute oraino, ez dakokiola neskatx, bati bururik haustea, gizonen liburu gintzan, ez dagokiola sudurrik sartzea. Neskatxak asko gogorrak aski duela gorua, nariz jostorratza zuzen xistera biltzearekin. Gauza zinez baitza neskatxa batengan, ez dagokiola sudurrik sartzea, neska honek kantu hainbela txikia, gauza zinez gaitza neskatxa batengan. Hala, sarrera monumentala bentzat. Ipua, eranduko bezala, 1808an plazaratuz. 1817an ezkondu zen, Vicenta Moguer, komertziante eta konpainia ezberdinen ordezkaria zen Eureterio baso zabal markina jarrekin. Aski berandu ordukotz, 34 urte zituelako, garai hartako neskek askoz ere gazteago esforzatzen zirelako. Edo zituztelako. Handik gutxira, abandonko egizaterat aldatu zuten egoitza. Ez zuten aurrikukan. Vicenta Moguerek hargatik idazten segitu zuen. Urteroko Gabon kantak moldatuz, edo itzulpenak eginez Bizkaiko Foru Aldundiaren kontura. 19. mende hasierako Bilbok, bistan dena, ez du gaur ezagutzen dugun metropolia hiperurbanizatu eta zabal honekin deus ikusteko.
Bilboko parte zaharra herresi trinko batez inguratua zen, eta berdiguneak behien eta ardien alagian edatzen ziren nervioi errekaren egietan. Mereziarremendea hiria handitu zen, auzo berriak integratuz. Bizkaiko burdinaren esportazioak, metalurgia eta siderurgia enpresa handiek bertan burgesia aberats eta ingles filo bat hasi zuten. Entzantxe edo emendakin deitu eremuetan egotzen ziren fabrikak eta eskualde orotarik etorritako langile monetarizatu. Abandu izeneko izatea entzantxe horietari bat zen. Berehala hiri bilakatu ziren orgo bazter bukolikoa. Gertokia ireki zen eta 1896an Abando Bilbo bilakatu zen eta berarekin batera Indautxu ere. Hiriko lehen unibertsitatea Deustun ireki zen eta karlistek lau bider eraso zuten arren, ez ziren eroiz heldu Bilboz jabetzera. Hori bai, azkeneko gerlan, 1874an, karlistek 10 urte zituen Unamuno txikia traumatizatzea lortu zuten. Egan dezakegu Bizenta Mogelek ikusi zuela Bilbo erabat kanbiatzen. 1834 arte aurkitzen ditugu bere idazkiak, hainbat aldizkari erlijioso eta diputazioko buletinetan. Eta aldaketa horren lekukotasuna emaiten du. Idazle gisako bizitza bat eman zuela, agian bai, bere erumatik bizi izan zen, ala ez, hori xuxen ez daki. Euskal Zalea zen, Ulibarri eta Astarloa idazleen taldekoa. Abertzale hitza, Bizenta Mogel Irondoko urteetan agertu zen lehen aldiz. Beraz, abertzale zela erraiten bali badugu anakronismo itxusi bat egin genezake. Segur dahatik, Bizkaiko foru zalea zela. Bilbo berria nola hazten zen kontatzen du bertsotan, bereziki nola galtzen ari zen euskal eta kristau sen baserritarro. Morea erabiltzen du, aldaketa handi horien guzien kontatzeko. Bere bizipoza ez bidezuelako galdu nahi hala ere. Gabon kantak idazten aritu naiz gero, Bizkaiko jauretxean itzultzaile ere, izenik eman gabe publikatzen ero, baina idazle gisa agertu zara ere. Ibezaran eskatzeko te idatziko, izena eman eta beldurotzi gabe, etornizun beroa digute hasiko, izan ez egun baino euskararen jabe, ibezaran eskatzeko te idatziko.
Euskaldunak bilduma, bere izenaz, izenpetu zuen lehen euskal emakume idazlea izan zen, Vicenta Moguel. Ez gira aspertzen horren eraiteaz. 22 urte baizik ez zituen. Barkamena eskatuz bezala izenpetzen duela entzun du, baina hala ere egiten du. Doña Vicenta Antonia Moguel eta Elgezabalek. Hori da bere sinadura. Antonio Undiano liburugilearen etxean bere senajaren aitaren Donostiako inprimategian argitara eman zuten lana 1804. Titulu osoa horretaraziko dugu. Ipuin honak, zeintsuetan aurkituko dituzten euskaldun nekazari eta gazte guziek erakaste ederrak beren bizitza zuzentzea. Konturatzen zaretenez, orduan ere gazteak erakarri behar ziren euskararen mundu. Azpititulu honetan ikusten dugu argiki nori zuzenduak diren euskarazko alegia horiek. Euskara laborari eta gazteen hizkuntza bezala kontsideratzen zutelako orduko burgesek. Edo hizkuntza berez hilko zela sekretuki espero zuten klase ertaineko herritarrek. Ez da Vicenta Moguel, duela 2 urte, edo 3 urte, aipatu ginuen Mosen Bernaten gisara, printzeak ilusitzeko ari euskaraz idazten. 50 ipuinetatik 9. hautatu du. Belea eta Aseria. Izlabainetan gelditzen diranak, lotsatuak irtengo dut. Ona zer dion ipuina. Bele batek ostu zuen behin leiho batetik gaztaia, eta eraman zuen arbola gainera. Bazekusen azeria eta adurra zerior Espainetatik gaztaia jan nahiaz. Zerbait ateratzeko asmoz esaten dio arbolapetik. Egazti edera, ez dago zure berdinik egodunen artean. Zure berstasuna alargi egiten du. Zenbat eta zarragoan bat eta ederago. Eta nor, zu baino eginagorik gorputz itxuran. Bazina beste txori soinulariak bezelakoa, kantatuko bazendu birigago batek beste, guzian garraituko zenituke. Arroturik belea, erroa, azeria, askotakoaren erausi labainekin, erakusteko bazekiela berak ere birigagoak aina, soinua jotzen, ideki zuen mokoa kantatzeko asmoz. Horanon, erori zitzaion lugera agapatu eta arbolaratu zuen gazteia. Oska jo zuen honek luga, nun agapatu zuen etorkizunaren zain zegoan azeriak, eta igas egin zion bere lehizara. Jarraitu zion beleak, eskatzen ziola bere gaztaia. Azeria, oinak harinka zioala erantzun zion. Ez da astoentzat ez dira, ez dek tontoentzat ere gaztaia. Ipuin honek, adierazi nahi du, ez zaiela entzuterik eman behar, hitz labain eta astingarrie. Gezurra darabiltela Espainetan, gauden baino goratuago ipini nahi gaituztenak hitz ederekin. Goitasun eta alabantza zaleek, damu izango dutela azkenean, sinistea emanaz asko jakinen beriketen. Bada, hitz labainetan ez ez ditu, buruak gorregi ez igitu.
Nik ere greko haiek bezala ikusi dut azkeria. Oirategien inguruetan guztia bilezia. Eta betiko jukutrietan natura kongiezia. Nik egreko haiek bezala ikusi dut otsoa. Ardiarekin buruz buruka hitzerdi eta osoa. Espero zuen bai egitea afarion bat gozoa. Nik egreko haiek bezala ikusi dut igela. Idi gorrien malda beruan handitu naiz itzela. Azken batean espantu santu ondoan lehertzen dela. Nik ere greko haiek bezala ikusi nuen muskera. Harri artean dirbil zebilenaren larrutze ederra. Eta katuak luzatu zion harrapatzeko xedera. Nik ere greko haiek bezala aditu nuen oilarra. Zeruminean agertzen zela iparraldeko izarra. Ipuin hauek ez dezaten gal sekula beren pindarra. Bizenta Mogelek liburu bakarra publikatu zuen bere izenarekin, eta norakoa. Baina egan dugun bezala, abandola bizitzerat etorri zenean, nolabait idazle gisako bizimodua eraman zuen Santiagoko elizan, eta Bilboko San Francisco komentuan kantatzen ziren Gabon kanta egile moduan. Bere bertsoak ez zituen izenpetzen. Naiz eta bakarretan, emakume batek ateriak 1819 urtean, Abandoko elixatean hitzak azaltzen ziren. 1820an, adibidez, Borbongo Luis Apespikoaren gutuna euskaratu zuen. Bai eta Bizkaiko Foru Aldundiaren konturako liberaren aldeko agiri batzuk. 72 urte zituen azken atxa eman zuelarik. Bizenta Mogelek emakumei irekizien idazteko bidea. 20. mende bihurgune hortan hainbat eta hainbatek aldizkari abertzaletan artikuluak, ipuinak, olerkiak publikatzea lortu zuten. Bistan dena, uin edo olde hori hautsi zuela 1926ko Frankoren estatu golpeak. Emazte batzuk, erbestean segitu zuten, sortzen, idazten, urriki baldin bazen ere. Bizenta Mogelen ondorengoak ziren iparraldean eta hegoaldean, isilpean, lanean, ari ziren emakumean, idazle baino, idazkari deitzen zituzten. Zorretan gaude, Bizenta Mogelekin, eta zorak itatzeko moduan agian, berriz publikatu dira ipuin honak edizio ezberdinetan. Nahi duenak, erresena, armi armakundue eusugunean aurkituko ditu. Ikerketa asko ere egin izan da unibertsitate maila. Alegiak, idazlea, bere garaiaren ezagutza sakontze aldea. Iturrietara jo dugu, testuetarik abiatu dira egungo hitzaldiaren
osatzeko. Finitzeko, eskerrak eman nahi ditut Bilbo Zaharra Euskaltegiari. Aldi honetan ere, posible egin duelako Bizenta Moger handiari gure ikusgarria eskaintzen. Gero, Ibon ere aspaldiko musikari konpleizeari ere bai, eskerrak eman dizkio. Eta besteak beste, Amaia Alvarez Urriari emazte idazleen tradizioa jogatzen jarraitzen duelako testu zaharrak argitaletxean agertu berri den Zuzi Iransiria izeneko bere liburu antologia berriarekin. Bai eta nola ez, atzo hemen hitz egin zuten Yolanda Arginta eta Josune Muñozi ere. Txaloa. Azken kantu bat eman dugu, hona da, hurbildu zareten entzule bakoitzari dedikatzen duguna, Bizenta Mogeren ametsa. Azken hitzak dira zeru grisari begira nire ipuinen dildira Neskatoen idazkera, badalantzeko aukera, eginez denek batera, literatura betbera. Arbezate bada euskaldunak neskatxa batean emaitza edo presente hau. Gauza honik badago esan dezatela inorena dela, ez nerea. Okerrik badakuste egotzi nire gainera. Berdin arteak ez du emango sagarrik. Arteak ez du sagarrik. Emango ez du beharrik. Ez da hortzian izarri. Edo galdu den iparri. Neskatoen idazkera, babalantzeko aukera, eginez denek batera, literatura bat bera. Iarko neskalagunak, ez egin eron bezala, ez apaldu zuen buruak, boteretsuen aurrean. Harro ibili zaitezte, gurea ere da euskara. Harro ibili zaitezte, gurea ere da euskara. Neskatoen idazkera, badanantzeko aukera, eginez denek batera, literatura bat bera.